Grabatzen ari garen unean gaueko 8:06 minutu igaro diren honetan, Jakak eta Ugartemendiak Agirre eta Eskirozen aurka Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten binakako San Fermin torneoko B serieko finalaren analisia egingo dugu. Jaka eta Ugartemendia ziren favorito eta ez dute hutsik egin 22 eta 14 irabazi ostean. Gogoratuko dugu, batetik, Jakak eta Ugartemendiak irabazi egin zietela Zubizarreta eta Arangureni 22 eta 20, Agirrek eta Eskirozek berriz, De La Fuente eta Gabirondo menderatu zituzten, eta honen bestez bi bikote hauek iritsi dira finalera. Naiz eta, telebistak ez du partida guztia eman, 15 eta 10 aurrera sartu dira konexioan, baina nik norgehiagokaren analisia bera baino gehiago bikote bakoitzarentzat edo batez ere bikote irabazleko partaideentzat zer suposatzen duen honek zer suposatu duen eta oro har egin duten txapelketaren inguruan hitz egin nahiko nuke. Egia da hor Agirre eta Eskirozek gaur oso aurkari gogorrak zituztela, eri Jaka sekulako txapelketa egitetik zetorren, hori errealitate bada, eta gero Gorka Ugartemendiak atzeko kuadroetan naiz eta ez duen behar bada aparteko nagusitasunik erakutsi, nahiko zuzen jokatu du, baina batez ere Erik Jaka izan da. Hor bikotearen zama hasieratik, txapelketa hasieratik hartu duena, eta hori izan da bikotearen gako nagusia, inolako zalantzari gabe. Horren ondorioz 18 eta 13 aurreratu dira, Jakak berdin jarraitu du, luze sakatzen, hori oso azpimarragarria izan da, txapelketa osoan zehar hau ere, nola atzelariari pilota gaizto jarri nahi zion saketik. Egia da, asko arriskatzen zuela, batez ere luze sakatzen duzunean beti zazpiko arrasto horretatik gertuago egon oizara, baita goiko txapatik ere, eta oso ongi neurtu behar izaten dira sakeak, baina ikusi da, sake horiek entrenatuak zituela Jakak, eta ia esan oso eraginkorra izan da alde horretatik, bai itzekien gero ere, berari aukera etorriko zitzaiola, eta Jaka baino errematatzaile hoberik orain etzait bururatzen, hain erraz bukatzen duen pilotaririk, une honetan, etzait bururatzen egia esan. Eta azkenerako partida amaieran 22 eta 14, Gorka Ugartemendiak ikusi dudan zatian behintzat ez du pilota asko arrotu, behar bada apur bat lotuta ere arituko zen, ez baita, ohikoa baita, lehen finala jokatzen duzunean edo, naiz eta torneo labur batekoa izan, Gorka Ugartemendiak profesional mailan jokatu duen lehen finala izan da, eta hori ere kontuan hartzekoa da noski, baina Jakak aparteko laguntza eman dio, eta Agirre eta Eskiroz apur bat Jakaren baitan ibili dira, Jakak dantzan ibili ditu alde batetik bestera, horren ondorioz Eskirozek ez dio pilota gaiztotzerik izan Ugartemendiari, badakigulako askotan Gorkari ere atzeko kuadro horietan kostau izaiola gehien, baina gaur Eskirozek ez du hori egiterik izan, eta Jakak berriz bai, Jakak horre eduki du Eskiroz, zazpitik atzera, oso gutxitan izan ditu aukerak lautik aurrera, Agirrek ere oso abagune gutxi, eta benetan partida bikaina jokatu dute gorriek. Eta lehengoan esaten genuen, Jaka B serie mailan jarri dute, berez lehen mailako pilotaria da, logikoki, baina B serie horretan demostratu behar du pilotariak lehen mailako dela, eta Jakak torneo honetan demostratu du nabarmen. Zen olako laguntza eman dion Gorka Ugartemendiari, konfiantza gutxiago zuen uneetan ere asko lagundu dio, ikeragarri, pilotakadako purua ikusi besterik ez dago, ez dakit azkenerako nola amaitu den, baina une batean Jakak 140 eta piko pilotakada zera matzan, eta bitartean Gorka Ugartemendiak 86 besterik ez, hori oso gutxitan gertatzen da, eta oso gutxitan gertatzen da gainera bikote horrek hainbesterainoko eraginkortasuna lortzea, eta gaurkoan eta txapelketan zehar bikote gorriak hori lortu du. Eta hori Erik Jakaren meritua da, sekulako lana egin du torneoan zehar, lehiakortasun handia erakutsi du, seriotasun handia eman dio,
Eta orain Mastersa dator, Ugartemendiak ez du jokatuko, Agirrek Eskuzarekin, Eskirozek orain ez dut gogoan norekin, baina jokatuko du. Eta Jakak berriz lehen mailan Zabaletarekin. Eta pentsa, Ugartemendiarekin, ez? Zabaleta baino askoz irregularragoa den pilotari batekin alako txapelketa egin badu, oso kontutan hartzeko bikotea da, inolako zalantzari gabe Jakak eta Zabaletak osatuko dutena. Eta ea zer gertatzen den, baina horixe garrantzitsuena, Jakak egin duen txapelketa, Gorka Ugartemendiaren ere honek asko suposatuko du, San Fermin torneoa irabazi baitu, naiz eta beserie mailan izan, baina beretzat ere garrantzitsua zen, torneo hau kontuan izanik, Mastersean ez dutela sartu, orain beste gisa bateko partida jokatuko dituela eta abar, oso garrantzitsua zen eta bete du hori ere Gorkak, eta benetan beretzat ere motivaziorako eta aurrera jarraitzeko oso txapelketa garrantzitsua. Hauxe beraz esan beharrekoa, gogoratu, Jakak eta Ugartemendiak 22, Agirrek eta Eskirozek 14, Jaka eta Ugartemendia San Fermin torneoko binakako beserieko txapeldun.